zorionak garaipena eta Euskadiko txapelduna, zea nola jundaguna? Eskerrik asko, egia esan eguna nahiko hor junda eurian atletikan, rekorriduak de bazizkan pare bat igoera, eta 3 buelta eukitugu. Egia esan sentsazio nahikonak aurkitu ditut karrera osoan zehar, eta banekin hemen esprinean ondo itean ekala, eta ondo kolokatuta sartu behar nula, eta azkenian irazia lortuet. Euriak markatu du eguna, benetan euritan dantzan ibilizazte. Bai, euriak asko markatu du, erorketa batzuk egon dira eurian gatikan, eta behintzat libratzia lortu du eta oso ekiristia. Nola, sentitzen zera denboradia iztear garenean, baina zuk orainik ere helburu handiak dituzu aurretik hori ez bitartean. Bai, egia esan oso pozik temporaz zehar indako lan guztiakin, ikusi dut lanak bere emaitzak eukitula eta oso pozik indako guztiakin. Zorionak. Eskerrik asko.